Arratsaldeon atarratzetik Euskal Telebistak egunero zabaltzen duen Ipar Euskal Herriari buruzko leioa irekitzen dugu elgarrekin berehala. Ongi etorri deneri. Elkargoaren antolaketa berriaren aurkezpena egin du Alan Iriart presidenteak. 54 postu, 37 berrituta eta gobernantzaren deszentralizazioa lehen urrats gisa. Nikol Etxamendi alderdikidea izanen du arduradun. Delegazione berezi bat, emana izan da. Gure lehenbizeko atotanetan izanen da poloetat joetea eta autetxekin mitzatzea, ekainan. Ordean Nikol Etxamendiekin joanen iz, eta metodo bat xutik ezartzeko urte undarrean prest izan dain funtzionatzeko. Etxamendi izanen da baita ere etxe bizitzaren arduraduna lehentasunezko gaia elkargoarentzat. Kotxakukan behar duela tailatu bat, egoitza bat harrapatu behar du eskualerian. Ordean sozial arloan ez dugu aski egiten, ordean egin beharko dugu elgarrekin. Ordean lehentasuna hortan gelditzen da. Garraioak, guraren kudeaketa, xantier handibak, guai hasten dira, eta guai hasiak dira, jadanik, ekipa bat egiten dugula. Ordean ez dakit kapitainan izan ez, baina ekipa horrekin eginen dut, nik ikusten dut anitz antail, kompetentziak baditugu. Ekonomia bi arduradunen artean banatuta, orain arteko Silbi Durruti eskuindarrak eusten dio, Peio Etxelekurekin batera postu partekatua izanen da. Hizkuntza politikan Anton Kurutxarrik errepikatuko du. Euskara izanen da elkargo berriko dosier garrantzitsua nabarmendu dutenez, baita instituzio beraren etorkizuna ere. Duela urte terdi mugitu zen Alki kooperatiba itxasutik Larresoroko egoitza berrira, eta orain beren kabi berria publikoari irikiko diote. Ekaina erditsutik goiti, gure tailerak idekiko ditugu, bi aldiz astean, beraz, asteazkenetan, hiruetan eta ostiraletan ameketan, gure tailerak bisitaraziko ditugu biskat publikoari. Bertatik bertara, nola lan egiten duten ikusteko aukera, aurrez lekua hartuta turismo bulegoetan edo alkira bertara deituz, baina badira hitzordu gabe bisitatu daitezkeen guneak ere. Bada surma, beraz hor ditugu gure altzari guziak aurkezten, eta egina izan da pixkat museo bat bezala, badira bideo batzu, alkiren historiak ondatzen dutenak eta bar. Eta gero bat dugu denda bat, hemen artisau bat zuen produktuak saltzen ditugu eta alkiren produktu ekipiagoak. Eta azken leku bat, bigarren eskuko gela. Hor saltzen ditugu bigarren eskukoak edo saloinetako eginak izan direnak, edo hautsiak direnak pixkat, eta merkeago. Beraz leku hori astelenetik larun batera idekia da, 10:00 bostetara. Beste berritasun bat ere bai, produktu katalogoa liburu bategatik ordezkatu baitute, aditzetik ekintzara izenekoa. Hori oinarritzen da produktu katalogo batetik atera nahiarekin, ez momentuan geldituz produktuetan, baizik eta goratasuna hartuz, alki proiektuaren inguruan. Bistan da aritza gure lehengai nagusia delako, eta bai ekintzara joanez, gure baloreen inguruan oinarritu dugulako liburu hori. Gehien bat da nondik gatozen, ze helbururekin eta ze ambizio dugun. Eta berrikuntzez haratago, ohitura zaharrei ere eusten diete, salmenta handien bitartez, bihartik igandera adibide. Itxasun egiten genuen bezala, stokean diren altzari guziak salduko ditugu, prezio interesgarria. Manaketetan ere merkealdiak izanen dira, beraz nok nahi pristen alda, proiekturik baduzu edo justu altzarian ikusteko. Aukera beraz, ekainetik goiti alkin nola lan egiten duten ezagutzeko eta baita asteburuenetan prezio honean kalitatezko produktuak eskuratzeko. Bururatzeko pentsu egunaren 15. edizioa ospatu dutela Baionan, lehian 51 peña eta irabazlea Muskerrak taldeunak irabazi du urrezko pintxoa. Bertze sarituen artean gargantuak, kakao edo kaiolar, aurtengo gaia, Ipar Euskal Herriko ekoizpenak. Eta gizauntako jakiak prestatu dituzte moko finantzat.
Pintxo eguna Baionan, Peñan inguruan 15 edizio diadanik eta urte guzi horietan 75.000 euro bildu eta banatu dituzte zenbait elkarteen artean. Aurten 4 elkarte lagundu dituzten, bakotsak 1.700 euro eskuratu ditu, minbiziaren kontran borrokatzen diren emazteak laguntzeko, kirola osasuna sustatzeko edo elbarrituei tokia egiteko kirol munduan. Asmo onak, momentu atseginak eta ekoizpen askiederak, ahotik ezin utziak, Baionako Pintxo egunaren 15. edizioaren irudi hauekin gure agurra. Bertzaldi arte.